gure bizita itxaropena, itxasoko txarra, zeruko poza, zerura jasotako erregina, aingeruen erregina, santu guztien erregina, izadiaren erregina, Hangoikoaren bildotza, zuk entzun dezu munduko pekatua. Hangoikoaren bildotza, zuk entzun dezu munduko pekatua. Hangoikoaren bildotza, zuk entzun dezu munduko pekatua. Otoitzegizu gure alde Hangoikoaren amadone horrek. Otoitza Jainko jauna, bosez bete zenduen mundua Jesukristo zure semea gure jaunare pizturaz. Egizu, haren ama Maria Birginaren otoitzez, betiko biziare zoriona iritsi dezagula. Jesukristo gure jaunaren bitartez, arreitukitako merkinei salbia. Agur erregina, ama arrukiorra, gure bizi gozo eta itxaropena agur. Zuri deiez gaude baren ume erbestetuo, zuri aiezka antzita negar herri honetan. Ea bada itzulitzazu gure bitarteko norrek, itzuli guana zure beki errukitzoiek. Eta arbestonen ondoren, eraku zaiguzu Jesus, zure zabeleko seme bedenkatori. O Bios bera, o arrukiorra, o Maria Virginia gozoa. Otoitzegizu gure alde Jangoikoaren amadone horrek, Jesukristo gure jaunaren agindua. Irabazi ditzagut. Os bate al parcuri, togana datos jauna, togana datos jauna, emai oso zure argi, Grazia maikasuna.
entzun arren jauna. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, Jesukristo gure jaunaren grazia eta jainko aitaren maitasuna eta Espiritu Santuaren batasuna izan bedi zeuekin. Arratzaldeon, gaurko eukaristia honetan, oroituko ditugun geure zenidiek izango die Luis eta Txomin. Prestaditzagun geure anima, geure bihotza, eukaristiontan parte hartu alizeteko. Erruki jauna. Kristo erruki. Erruki jauna. Erruki dakigula jainko guztiza altxua eta geure bekatuak barkaturik eraman geitzala betiko bizitzara, egin dezagun otoitz. Jainko algustidun beti erekoa, egizu, geure gogoa zuri emana egon dadila beti, zu jauna hundi hori. Bioz leialez eta garbiz, zerbitza zaitzagun. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainkotarra bizi behizera, gizaldi eta gizaldietan. San Paulo apostoluak erromatarrei egindako gutunetik. Zenideok. Bekatua ez bedi gehiago nagusi izan zuen gorputz hilkorrean. Ez jarri beraren grina gaiztoen menpean, ez da eskaini ere bekatuari zeuen gorputz atalak, gaiztakeria egiteko tresna bihurtuz. Alderantziz, eskaini zuen burua jainkoari, heriotzatik bizira itzulitako gizaki zaretenez, eta jarri zeuen gorputz atala jainkoaren zerbitzura, ongia egiteko tresna bihurtuz. Horrela, bekatuak ez duzuen gain aginterik izango. Ez bai zeidote legepean, jainkoaren onginaiaren pean baizik. Beraz zer, bekatu egingo ote dugu legepean ez, baizik eta jainkoaren onginaiaren pean gaudelako? Ez horixe. Badakizue norbaiten menpean jartzen zareten, bazarete esklabo bezala ari obeditzeko, obeditzen diozuenaren esklabo egiten zaretela. Bekatuari obeditzeko bada heriotzara zoazte, jainkoari obeditzeko bada berri salbaziora. Baina jainkoari esker, bekatuaren esklabo zinetenok irakatsi zaizuen ikasbidea bihotzez onartu dezue eta bekatutik askatuta ongiaren zerbitzura jarri zarete. Jaunak esana. Gure laguntza jaunaren izena. Gure laguntza jaunaren izena. Jauna gure alde egonez balitz, esan beza Israelek. Jauna gure alde egonez balitz, etzaiek gure aurka altxatzean, bizirik irentziko gintuzke, azarrezutan bai zeuden gure kontra. Gure laguntza jaunaren izena. Urek irentziko gintuzten uholdeak ondoratuko. Ur oldartzuek gintuzten ondoratuko. Bedeinkatua jauna ez baikatu egin haien hortzen harrapakin. Gure jaunaren izena. Aleluia, aleluia. Zaudete erne, gutxien uste duzuen orduan etorriko zaizue eta gizonaren semea. Aleluia, aleluia. Jauna, zuekin? Jesukristoren evangelioa, San Lukasen liburutik. Aldi hartan, Jesusek esan zien ikaslei, hartu gogoan hau, etxeko nagusiak, lapurra zein ordutan etorriko den jakingo balu, ez luke etxea zulatzen utziko.
Egon prest zuek ere gutxien uste duzuen orduan etorreko baita gizonaren semea. Pedro galdetu zion, jauna, guretzat ala denentzat esan duzu parabola hau? Jaunak erantzun, izan zaitezte etxezain leiala eta zentzuduna bezalakoa. Nagusiak bere orduan behar den janaria banatzeko, morroien buru ipini duen bezalakoa. Zorionekoa morroi hori, nagusiak iristean aginpean agindua egiten aurkitzen badu. Benetan diozuet, bere ontasun guztien buru ipiniko du. Baina morroia nagusiak luzatuko duelakoan, morroi lagunak eta neskameak jotzen eta jan edatean eta mozkorkerian hazten bada, gutxien espere duen egunean eta gutxien uste duen orduan etorriko zaio nagusia. Gogor zigortuko du eta desleialeek merezi dutena emango dio. Jaunaren nahia zein den jakinarren, gauzak ark, nahi bezala eratzen edo egiten ez dituen morroiak, zigor gogorra izango du. Nagusiaren nahia zein den jakin gabe. Zigorra merezi duen zerbait egiten duenak berriz, biguna. Asko eman zitzaionari, asko eskatuko zaio, eta askoren kargua eman zaionari, are kontua handiagoa eskatuko. Jaunak, esana? Gaurko evangelioe labur-labur laburbildu berko balima genuke, edo hitz baten laburbildu berko balima genuke, nik laburbilduko nuke hitz hontan. Koherentzia. Evangelio honek eskatzen digu koherentziz bizitzea. Kristauok koherentziz bizitzea eskatzezago. Eta koherentziz nola bizi beharra daukeu kristauok? Bi zutabe edo bi gauz argi eukilez. Alde batetik bataiatuek gehala, eta bataiatuek izeteatik gure jangoikuen seme alaba maitiegea, eta seme alaba bezala bizi beharra daukeu. Maitasun hori hartu jez, eta maitasun hori emanez. Hartu, eta biharrengo zutabi edo biharrengo gauza da famili berberakue sentilez. Bataiatzen gea, jangoikuen seme alabak bezala bizi beharra daukau, baino sartzen gea elizan, famili baten. Eta gure albokuek, geure elizan, geure parrokiten dauden pertsona horiek, eta ez gu bakarrik geure parrokira etortzen dien horiek, ezta? Beste parrokitan, inkluso bataiauta daudenak eta parrokita ez dina etortzen, eta inkluso bataiago abekuek, famili batekuek bezala bizi beharra dauku. Elkar datuz. Bestiei, naiz eta beste zerbait berdintzagu. Ez dugu ematen jaso den baizik eta jangoikuetik jasotzen den hori, horren erantzune ez dago gure esku. Baina bai, jasotzen den hori, eman berra daukeu. Horratik ezatezagu azkenengo ezalditxuen, ez da? Asko, zaionari, jangoikuen maitasune eman zaionari, asko eskaukuzako. Goiku ematen maitasune, guei zabaltzeko. Hoxe eskakuzagu, zer maitasunekin. Hoxe eskatzen diogu eukaristiontan, lagun dezaigula hori klaru ukitzen, eta misio hori aurre.
Gizon emakume guztiak zenide ditugula kontuan izanik, egin dezaizkiogun jainkoari eskariak denen alde. Eliza osoaren alde eta bereziki behartsu eta baztertuei laguntzeko antolatuak dituzten erakundeen alde. Eska dezaiogun jaunari. Enpresarien alde eta ekonomia antolatzen dutenen alde, lanpostuak eratzen eta mantentzen zaila daitezela, langile guztien onerako. Eska dezaiogun jaunari. Miseri gorrian eta gizakiari dagokion duintasunik gabe bizi direnen alde, ez gaitzala axola gabe utzi egoera horrek. Eska dezaigun jaunari. Gu guztion alde, geure aide, adiskide eta ongilen alde. Zaindu gaitzala gaitz eta okerbide guztietatik. Eska dezaigun jaunari. Gizon emakume guztiak salbatzea nahi duzun aita onbera, entzun gure oteitzak eta begira gupida zeure seme alabei. Zuk nahi bezalako dointasun eta zuzentasunez bizi ahal izan daitezen. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Bedeinkatu azu jauna, zeru lurren jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu orain ikarri zugu nogi hau. Lurraren indarrak eta gizakiaren lanak sortua. Hauxe guzegu, biziaren ogi. Bedeinkatu azu jauna, zeru lurren jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu orain ikarri zugun ardo hau. Matxondoren indarrak eta gizakiaren lanak sortua. Hauxe guzegu, betiko zorenaren edari. Zenideok, egin dezagun otoiz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jainkoari eskaintzerakoan. Duai hauek bihotz zabalez eskaintzean jauna, egizu garbi egiten gaituen zeure grazia lagun, ospatzen ari garen sakramentuak bihotz berri gaitzala. Jesukristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, gora bihotzak, ezkerra jangoeko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, non nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea, jauna, aita guzti santu jainkoal guztiun beti ere korri. Zure seme maitearen bitartez egin zenuen gizadia, eta beraren bitartez berritu ere bai maitasunez. Hori dela eta zuri eskerrak emateko, diren guztiek zerbitzatzen zaituzte. Salbatu guztiek gorezten, eta zure santuak bihotz batez bedinkatzen. Horregatik guk ere, aingeru guztiekin batean, gorezten zaitugu, poz betean kantari. Santu, santu, santua, dira guztien jainko jauna, zeru lurra, beterik dautza, zure bizira. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada, santu gehardoek zeure espiritua isuriz, Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikasleei manzien izanez.
hartzazue eta jan guztiok honetatik. Hau nire gorputza da eta zuentzat mango dena. Era berean, afalondoan, kaliz harturik, ezkerrak manez, bere ikaslei manzien izanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nire odolaren kaliza da eta. Itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizu hau nire oregarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu, zuri eskerrak emanez aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta palkizkatzen dizugu Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izango gogoan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure eta santuarekin, Jose Nazio gure gotzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Era berean, izango gogoan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak. Gaur oroitzen ditugun Luis, eta Txomin. Eta hildako guztiak ere, harritzazu zeure arpegiaren argitan. Erroki zakizkiguarren gu guztiok betiko bizieritxe dezagun, Jainkoaren ama Maria Virginia doatxoarekin, haren zenar Jose Santuarekin, apostol santuekin eta gizalde guztietan zure dizkide izan diren santuekin, haiekin batean gorezitzagun Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainkoa ital guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospetaintza guztia, gizaldi eta gizalde guztietan, salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe kanta ezagun, gure eta zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reinoa, egin bedi zure naia, zeruan bezelan lurrean ere, emaiguzu gaur, egun ondako hogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zorgunei, barkatzen diegun ezkero, ez gaitazutziten taldian erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaiz guztietatik, emaguzu pakea gure egunotan zure errokiari esker, bekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean Jesukristo gure salbatzailea noiz etorriko den txai gaudela. Jesukristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet neure pakea ematen, begira zure elizaren sinismenari, eta ez gure bekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiezu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi beizera gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin. Emaiezu elkarri pakezko zeinu bat. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzun duzu munduko pekatua, erruki jauna, jangoikoaren bildotxa, zuk entzun duzu. Erruki jauna, jangoikoaren bildotxa, zuk entzun duzu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Hemen, jangoikoaren bildotxa, munduko pekatuak entzen duena, zoriontxua jaunaren maira deituak.
Zuiz bat. Hoy Dios gozo Jesús da, gure Dios goza verá, Jesús sonare, errukizaitez gutaz jauna, errukizaitez gutaz jauna. Hainbesteraino nauzu maite, bihotza eskaintzen beti zaude. Jesus maitea bainik ere, zuri erantzun nahi nizuke. Zuri erantzun nahi nizuke. Hoy Dios gozo Jesusena, gure bihotzen gozamena. Jesus onaren bihotzona, errukizaike gutaz jauna, errukizaike gutaz jauna. Egin dezagun otoitz. Jauna, Eukaristia ospakizun honek zeruko bizia gozarazi digu aldez aurretik. Izan dezagula beraren laguntza, lur honetan zeure ondasunak gozatzeko. Baita argiak ere betikoak maitatzeko. Jesukristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, eta bedenka zeitzatela jangoiko alguztidunak, aitak eta semeak, eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren pakean. Harritokietako Virginia ederra, agurra mamaite, itxasoko izarra, agurra mamaite, itxasoko izarra. Gabrielen auti, agurrura harturik,
Eskerrik asko etorri zaten guztioi, zaindu zaitezte, eta jaune lagun bi herrik ustegea. Atzalde eta gabon bat izan dezazuela.